Bueno, nik gaur gomendatuko nahiko nukeen filma, Girl filma da, Perlak sailean ikusi ahal izan duguna. Lucas Dont zuzendari belgikarrak egin du, 27 urte dazka zuzendariak, eta pasaden Kaneko zinemaldian sari, hainbat sari jaso zituen, eta hoien artean protagonistari antzezpen honenaren saria eman zioten. Protagonista ere 16 urteko mutil gazte bada, eta bueno, filmak kontatzen du pixka bat, 15 urteko Lararen historia, Larak dantzaria izan nahi du, eta Ballet Akademia ospetsu batean edo izena emango du. Gauza da, Larak gizonezko gorputz batekin jaio zela, eta orain dagoen trantsizio garai hortan, abantxe hasi da hormonak hartzen, eta pixka bat historia kontatzen du, nola bere gorputzari pixka bat aurre egin behar dion, bere ametsa den dantzaria bihurtzeko aurrera eramateko ametxo hori, ez da. Eta, bueno, nik gomendatzen dudana da, batetik gaia oso interesgarria iruditu zait, baina bereziki gustatu zaidana da gaia tratatzeko era. Bueno, hainbat filme ikusi ditugu gaia antzekoa dakatenak, baina iruditu zait oso era delikatuan kontatzen duela zuzendariak historia hau, eta batez ere, bueno, gehien gustatu zaidana da ez dakala alde didaktiko hori. Zakit, beste pelikuletan agian posible da pixka bat azaldu nahi digutela arazoa, bueno, arazoa. Gaia zertaz dijoan, informazio gehiegi ematen digute benetan ikusi nahi dugunaz pertsonaiak zer sentitzen duena denean. Eta irutu zait pelikula honek bai ematen du informazioa, gogorra da, batzutan oso grafikoa da, badaude estena batzuk, agian behiak itxita ikustea hobeto dela, baina batez ere zentratzen da, ba neska nerabe batek dukiditzaketen sentimenduetan, ez da? Pixka bat galduta dagoen momentu horretan, bere identitatea topatu nahi duen momentu horretan, eta irutu zait oso era egokian landuta dagoela bai gaia eta bai filmeare bai. Eta gero, oraindik ikusi ez dut ikusi, baina kriston gogoa dakat ikusteko Nadine Labaki zuzendari Libanoarraren filme berria, ez dakit nola ditzen den, Capernaum, ez dakit nola hauskatzen den, eta berezki gustatzen zait zuzendari hau, historia ez dakit oso ondo zertaz dijoan, badakit mutil txiki bat dakala protagonista bezala, baina batez ere bere aurreko Nadine Labakiren aurreko filmak Karamel eta El Mantena non bau, izugarri gustatu zitzaizkidan, eta beraz gogo asko dazkata hori ikusteko.